Gure ekitaldi edo ekimen honen helburu nagusiak euskara kale ateratzea, euskararen erabilera indartzea eta euskararen indarrerak ustaldi bat eta izan dira. Horretarako da jendea berbetan jarri nahi dugularik. Jende euskalduna elkartu, elkarrezagutu eta hori guztia jaigiroan ospatzea edo nahi dugu, hori da gure intentzioa. Eta horretarako gur kafe edo deituriko dinamika bat aukeratu dugu. Dinamika honen arabera, bost pertsonako taldeak ingo ditugu, lau partaide eta dinamizatzaile bat, eta 15 minututan zehar, egongo dira gai zehatz baten inguruan berriketan. 15 minutu hori pasa ostean, talde saldatu beharko dute, eta baita mintzaki desbe bai. Gure helburu, bueno, gure erronka, aurten urtean da 400 pertsona baino gehiago elkartzea egun osoan zehar. Aurtengo ekitaldian, berrikuntza bat ekarri dugu, eta izan da Olgetodromoa. Olgetodromoa da euskaran maila, euskaran hasi berria direnentzako edo berbodroman parte hartzeko euskara maila nahikorik ez daukaten pertsonentzako ekimen bada.